os lleva entonces? Sí. Vale, ¿y Pablo con quién va? Con esta, y que vendrá conmigo. Vale. Con esta. Conmigo. Seigarren urtez, eskubiziak emanaldia ospatu zen Uzturre egoitzan. Herrikide ikastetxeak, Topikek eta Uzturre egoitzak elkarlanean lan egiten dute hilabeteetan zehar. Ikasleen laguntzarekin, astean behin Uzturreko egoiliarrek eskutxotxongioak eta antzerkia prestatzen dituzte, azken eguneko emanaldian bertakoei, familiarrei edota gerturatzen direnei lan hori eskaintzeko. Umore izaten da nagusi arratsalde berezi honetan. Ba, bueno, ikasturtea hasi zanetikan hasi ginean taldetan biltzen taula eta baita pues hor denak organizatzen taula eta hasieran hasi ginean estenarioekin taula hori prepatzen eta gero txontxongilok ba apaintzen taula eta gero ba gidoiekin. Zer suposatzen duzuentzat asteroko bisita honek, astean behin Uzturre egoitzara etorri eta helduekin bat egiteak? Bai, ba, azkenen aukera eman zuen eskolan gehatu, o asten orduetan, honek etxizarrak inda pixkate otea. Azkenen ba, guk behaiek ondo pasatzeuela ikusi eta guk ondo pasatzeu. Lan zai alda, helduek ba, pixka bat ikastea, gidoi ba, jarraitzea, lan hori egite hori? Ez, azkenen lana gaina jarrita genuen zein gutxi gora bera eta Erres moldatzea. Murearen bauka pixka eta ba. Gure taldea desinte oso alaia. Bai, alaia taula da divertigarria. Ta bueno. Eta ze prestatu duzu gaurko? Ba, bueno, gure emanaldia ijoa da kaula txangoa bezala jotegea izaskunea ta han daude han erromeria egiten da taula eta baita jotegariza momentu baten taula. Ta hoi. Y lo primero que hemos hecho es coger los coches de la familia e ir a Izaskun.